Gure familia jatorriz, Euskal Herrikoa da, iparraldekoa da, ba, ez Uberotara, hain zuzen, eta beti nahi, ikasi nahi nuen, hizkuntza, ba, paristarra naiz, jaiotzaz Marseillekoa, baina oporetarako beti Euskal Herrira, joaten ginen, eta ez dakit, han garatu, imaginatzen dut, garatu nuela txikimendu bat Euskararekin, eta azkenean, berandu, erabaki nuen ikastea, horren dela 6 urte. Helikopteroak entzuten dira, egun osoan, dronak eta polizia asko ikusten dira, eta tensio bat. Imaginatzen dut udalak prebentzioa egin nahi duela, baina efektua kontrakoa da. Horrez gain beharrezkoa da, komeni da. Hilabete honetan, Parisen, UR kode bat izatea, udalak edo lanak emandakoa erabiltzea. Eta bai, ez dakit, gerra zona batean bizi garela iruditzen zaigu leku batzuetan.